Amama dantza ikuskizunaren sortzaileak hemen izango ditugu. Gure 7 probintzietako ipuin bana kontatu duten artistei eta hori dantzaren bidez. Biba Edu Muruamendiaraz, Maier Muruamendiaraz eta Elena Bezanilla. Kaixo, Irikote, arratsaldeon, ongi etorri, hola ingo du. Hola, txak. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Kaixo, ongi etorri. Aupa, cuadrilla. Ongi etorri. Epa, espaldiko, espaldiko lagunak. Aski, zuek ezaguntzarrak izango zarete. Bai. Historia eta batalla batzutan egon gara, bai. Edu, Maier eta Elena, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Entxeguetan murgilduta zarete, Edu? Bai. Guztiz murgilduta. Bai, azkenengo bola dontan, bai. Zain dezun bezala, gure ikuskizun berria hori prestatzen ari gehalako. Eta bai, azkenengo ikutuak bak, dantza munduan ikutu azkenengo momentu arte usten dut koreografiak biziri daudela eta usten dut aldaketa asko daudela. Eta aldaketa asko egingo ditugula, hemendikan estrenoen... Estreno egunean ere, seguro egitea baten bat. Ba, segurazki baiez. Ba, elako gauza gertatzen dira, bai. Horrela dantzerkia ere, ez dantza bakarrik. Eta berriz beti, eta gero publikoarekin ere aldatu egiten da. Noski, segun eta harremana nolakoa den, eta segun zenbait gauza, hobeto edo okerro, funtzionatzen duten, bai. Maier, zu ikuskizuneko dantzarietako bat zara. Bueno, dantzaria eta dantza bakarrik ez, antzestu ere egin behar omen duzue, bueno, denetarik ez da. Konta iguzu, zer da Amama, ze ikusiko dugu Amaman? Ba, Amama, guk estrenatuko dugun ikuskizun berria da, eta bertan Euskal Herritako ipuinak nolabait dantza bidez azalduko ditugu. Eta, zuk esan bezala, dantzaz aparte antzeslan txikitxo batzuk ere egingo ditugu guk dantzariok. Ze zaila hori, oso zaila iruditzen zaila. Erronka iruditzen zaila. Gainera, disiplina aldatzea, zebera dantzari bikaina da. Disiplina aldatu eta hori kombinatu, ez dakit, antzestearekin, hori zaila izango da, ez? Egia esan guretzako kriston erronka da, eta hasieran behintzat, etzeon hoi berez hola esan da, eta azkeneko momentun esan zuten, bueno, igual, beharko litzateke. Eta, aurrea egin behar da. Horrena izango da pixkatxo bat ikustea. Hau da, Amama. Oso polita. Desberdina da, bai. Oin txiko ez edo imaginek eta polita dira, bai. Desberdina da. Gure lehenengo aldiz egiten deula ikuskizun familiar bat. Eta, ikuskizun bezala gauza pila bat sartu ditugu ikuskizunean. Dantza aparte, esan duzun bezala, antzerkia dago. Amamaren papera baitare garrantzizia daka, Loli Kastorek egingo digu. Eta Iogaren papelak dantzarik esango dira, beraz, beste historia bat. Gero, imagina dazkagu, maskarak erabiltzen ditugu. Eta entzun dut musika bikaina ere, bai? Musika bikaina, Josean Goikoetxeak indakoa. Josean! Gure Josean. Bueno, ze ondo, haupa Josean! Gero argiak ikusten dituzuen bezala betikoak Oskar Carlos Solanok indigu, jantzi bereziak baitare ipuin bakoitza edako bere puntua daka, Oskar Armendari zinjakoak. Gero, ikusten dituzuen maskara horiek... Oso politak. Bai, behar genuen, behiak ateatzeko, hor, Anita Maravilla ekin lan indegu. Etorri zan gure, Katalunian bizita etorri zan urnietara, eta ikuskizuna, eta esan zigun, hemendikan atera ezakegu horrelako maskara batzuk, eta hor daude. Eta gero, atzeko imaginak baita ere daude alfasek egin jakoak, beraz, ipuin bakoitza bere puntua da, danak desberdina dira, zuek esan dezun bezala, herrialdetako desberdina dira, eta ipuin guztiak Juan Cruz Igerabidek idatzi digu. Eta berekin lan egin duzue? Dramaturgia berak egin du, berak aukeratu ditu ipuinak. Baita ere berak idatzi ditu bi zehazka kantak, zarrerak,
beti Joan Kruzigera bide beti azpian dago eta asko miresten dugu eta asko baloratzen dugu bere lana. Ipuinak bereak dira, berak idatzitako ipuinak. Ez, ahozko tradizioa. Berak bildutakoak. Berak jaso beste biltzaileen artetik eta gero berak berridatzi ditu. Euskal Herriko antzineko ipuinak edo lako. Bai. Eta Maier, amama da ipuin kontalaria, kasu honetan? Edo nola da? Amama da, benetako amama. Benetako amama. Ez, azkenean guk nahi genuen irudikatu nolabait aurra lo dagoenean zehose amesten duela eta ametxo horretatikan ateratzen da guk gero irudikatu nahi dugun ipuin hori. Orduan, nolabait, umea lo dago, esnatzen da, eta lehenengo pertsona hola galdetzen diezuna, beti amama, beti hor dagoen pertsona bada, eta hortik ateratzen, eta bai daukate beraien arteko elkarrizketa, eta gero hola ere ulertzen da beste modu batera guk egindeko dantza. Urte eta gehiago badara matzazue dagoeneko, ez? Urte eta asko. Urte eta asko honen inguruan. Sorkuntza prozesua nolakoa izan da? Zaila. Lehenengo gauza, lehenengo gauza idea bat botatzea. Eta idea hau sortu zen Aitor Narbaizak botazidan bere garaian, Bapo produzioak gurekin elkarrekin lan iten dugula. Zergatik ez dugu egiten emanaldi bat, ero ikuskizun berri bat, familientzako, eta ipuina kontatuko ditugu, eta zanion, Aitor, Gudantzariak gara. Gudantzariak gara, eta horrelako mundu batean ez gara urbildu inoiz. Sekula ez duzu horrelakorik. Horrelako inoiz, bueltak mehan genion, eta, poliki junzan bideratz forma batean, eta ziginen, orduan, ados, primera, hitz egin un dantzarekin, esan zidaten, prest, eta orduan, behar genuen ja infrastruktura gehiago, behar genitun ipuinak, behar genitun zuzendari artistikoa, behar genitun dena. Eta orduan poliki junginan dena biltzen, eta azkenean, jente pila bat daude ikuskizun hontan, dantzariak aparte, atzetikan jende asko gaudela, eta usten dugu, oin estrenedokoen ikuskizuna, amama Euskal Herritako ipuina dantzan, hor gaude, dena puixkat hor urduritasunarekin badakizute, porque ez dakiu ondo iritsiko dan, o jendia gustatuko zaion, hori galdetzean, Joan, ikusle aldetik zer da, umeentzako, nagusientzako, denentzako? Nere komentatu zidanean esan, hau da importantia, arrobia hor dago, gure arrobia, euskal kulturaren arrobia hor gaztia dira, eta nahi genuen zerbait berezi egitea, eguar gazte horiek erakartzeko, atrakzio bat sortzeko, ez? Eta hori izan punto partida, esan genuen, igual, ipuinak kontatu dantzaren bidez, igual jende gaztia sartzen dugu gure mundutan, porque ikusten dugu jende gaztia nola nun ibiltzen dean, da pentsatzen genuen, igual, eta bai, hortikan jur ginean, eta esan genuen, adostu, eta da... Orduan ni Joanan nahiz ikustea. Bai, noski. Bai, ez da? Hombre... Bai, berez esaten da, umeentzako dagoela bideratua, baino... Umei, bai, baino baita beste guztiei ere, azkenean... Familia, ez da? Oida, eta azkenean sarrerak eroste dituztenak gurasoak dira, orduan, bai. Elena, eta 7 probintziatako ipuinak aukeratu dituzue, edo aukeratu dira, horiek estena gainera, nola eramaten dira, dantzaren bidez, eszenatografiaren bidez? Beitu, alde batetik dantza dira, eta dantzak ametsak bihurtu ditugu. Orduan baditugu, alde batetik antzeslanak, eta antzeslanetan amama batek ipuinak kontatzen dizkio aurrari, eta aurrak amestu egiten ditu dantzan. Baina esan beharra dago, hori proiekzioak ere bai daudela, musika oso interesgarria, Joseanek egindakoa. Eta azkenean oso ikuskizun totala dela, oso handia. Benetan merezi duena ikustea. Oso aberatsa, arte derrazko daude hor sartuta. Koreografiak eta baita ere beraien gaztetasuna, oso virtuosismo handia dute. Eta nik uste dut publikoak disfrutatuko duela, eta entzeguak ikustera etorri den guztiak,
mirestu egin ditu. Benetan. Ondo saldu duzu, Ondo saldu duzu. Ondo saldu duzu. Gainera, aukeran nortasunin mantentzen dela. Azkenian, oigote 7 urte dela magula hemen, eta ja lortu dugu, esaten dela, seio berezi bat, eta baita ere ikuskitzu familia bai, baina nortasun hori mantentzen da. Aukeran ikusiko dezute, seguro, ez denetan, baina askotan bai. Hor dago. Aipatu duzu, Elena, gazteek dizdira berezi bat ere egiten dutela saio honetan, baina amama ere hor dago. Maier, zer da amamak, Loli Astorekak, zuei transmititzen dizuena? Jo, guretzako Lolikin lanitea kristona da. Azkenean asko dakien pertsona bat da, eta egia da estenan asko lasaitzen zaituela. Azkenean badakizu, gu ez garela antzezleak, orduan igual imaginatu zehazten zaigula edo urduri jartzen gerala eta badakigu berak aurre ingo digula eta berak lagunduko digula edo zein momentutan. Orduan, bueno, lasaitasun txikitxo bat bai ematen digu. Eta gaina berarekin lan egitea kristona da. Edu, 27 urte pasa dira Aukeran dantza taldea sortu zenetik. Ibilbide luzea izan duzuen, nola aldatu da taldea? Imaginatu, aldatu dela asko. Ni hasi nintzen dantzari bezala, da oin ja atzeko partian, hau asko aldatu dira. Asko, bentsat hor, eta, bueno, asko benaldi berri baten sartuta gaude, jende gaztearekin nago dantzatzen, bueno, hemen dakan alaba dakat, oseak, imagin duzen bat aldatu dira, nire bizitzan asko aldatu dira. Orduan, bueno, niretako aldaketa asko gonda. Zuk betidanik ezagutu duzu, taldea? Bai, bueno, bai, berez. 22 urte ja, baina, bueno, nik gogoratzen dudanetik, badira ja ere urtetxo batzuk. Eta nire iritziz ere asko aldatu da, baina beti aurkituko dugu Aukeranek duen esentzia hori. Bai koreografia eta bai ensaio eta leku guztietan. Elena, zu ere izan zara aldaketa, transformazio horren lekuko? Ez, nik entzunez bai, baina nik lan hau egiten hasi baino lehen ez nituen hori beraiekin lan egin edo ezagutzen asko. Bakarrik izenez, bai, ezagunak dira. Lekukoen naiz izan. Lekuko izan naiz prozesuaz. Prozesuan, orain. Orain sortu da zuen arteko harremana. Orain, bai. Konexioa. Konexioa, bai.